Izurdeak ugaztun itxastarrak dira eta guztiz moldatuak daude igeriketara. Zetazeo gehienek bezala soinuak erabiltzen dute komunikatzeko, orientatzeko eta abar. Baleak edo mistizetoak itsaso ugaztunak dira, zetazoen taldekoak. 6 generotan banaturiko 13 espezie daude, 4 familietan banaturiko. Itsasizarrak ez dira guztia berdina, batzuk handiak, txikiak, itsasizar batzuk kolore oso polita dute eta itsasoko lurran itsatita daudela badirudi. Itsasaldiak itsasoan bizi dira eta oso politak dira, kolore desberdinetakoak. Beraiek ez dute igeri egiten beste arraina bezala, beste era batera igeri egiten dute. Itsasaldiak desagertzeko eran daude. Itsastakurrak ugaztun haragijaleak dira, urringuruetan bizi dira. Ez dute belarririk eta bere atzeko hankak atzerantz zuzenik daude, lurringuruetan mugitzea zailuz. Orka zetazeoa da, balea eta izurdearen aidea, eta mundu osoko itsasetan bizi da. Naiz eta baleen portaera izan ez da balea, baina hauen familian sartzen da. Karramarroak oskolodi batez babesturik egoten dira, 10 dituzte eta aurrean pintza batzu dauzkate. Bere arrazaren arabera handiagoa txikiagoak izan daitezke. Olagarroa molusku zefalopodo bat da. Buruan 2 begitza handi dauzka eta hoan moko sendo bat. Korputzean 8 garro dauzka, horrez gainera. Pailazo arraina bere kolor ikusgarriengatik bereizten dira. Arrezifetan bizi dira, haragijaleak dira eta uraren temperatura igotzen ugaltzen dira. Gorputza onddo baten itxurakoak izaten dute, azpiko aldea hodi bat edukitzen dute. Pozontxoek dira gehienak eta planktonak janez elikatzen dira.